Egunon! Egunon. Zertan zabiltza, Jose? Kakasarra bakizu. Aklaratzen ari nintzela busti, hoxe. Behin fregatuko dituzu bi plater sisterik da, benetan. Lur non da? Bere lagun batekin. Nola lagun batekin? Ze lagun? Nei hitzai gustatzen etxe hontara lagunak abixatu gabe ekartzea, Ez Jose. dakit, Mariasun, neska bazen ez diotena galdetzen. Eta, tio, ke asko. Zene, zu busti egin naiz. Nor da hogelan? Auster da, galdeketa bat, ez gaude larrutan. Lur, favorez. Ama, bromazan, Marta da. Ah, Neska jatorra ematen duen, ez hau zen. Nola zenula ezagutzen. hoxe ezagutzen dezula, Jose. Koldo eta Mari Joserena. Baina horiek ez altzukaten seme bat. Bai, leno bai, Markel. Ez, ama, leheno de ez. Marta beti izan da neska. Markel izen aztunen de bai. Bueno, Nik ez dut ezer ulertzen, eh? Jose, eske batzutan asko notatzen zaizu motza zehala. Koldo eta Mari Josena. Neska bat ematen duen mutiloi. Idale, ez dula neska bat ematen. Neska dela. Bueno, a ver, Maitia, Markel o Marta... Marta. Marta jaio zen bezalakoa jaioko zen, baina... jaio zen bezalakoa jaioko zela, baina... Pitoarekin esan naizu. Bueno, Jose, utzi zazu trapuzkin ja. Hoi, aspaldian lehortu zaizu. Oaindik azalden behar zaizue. Zakila duten neskak eta bulba duten mutilak daudela. Eta ni txikitorako geratu nahiz da igual. Zuetzaz inora. Ez que zer da neska izatea? Zer da mutila izatea? Hemen ondo? Piskat eskubirago... Eskubirau. Hortxe. Hortxe. Vale. Keba, zer da mutila izatea eta zer da neska izatea? Hola, de repente? Bai, eske kuadroko gorputzei begira neola okurritu zei galdera. Zer da neska izetia edo zer da mutila izetia? Ba, sexua, ez? Bai, claro. A ver, baina ton teorias. Osea, nola ezberdin du zer den mutila izatea eta zer den neska izatea? Bueno, baina kontutan hartu da neska edo mutila izeteko modu asko dauela. Ja, a ber, nola dakigu norbait neska ala mutila den. Ez da, portaeragatik badakigu ez dela. Jazkeragatik ere ez. Ia luze edo motzeraman ez da ere. Eta genitalengatik ere badakigu ez dela. Bueno, eta bere burua neska edo mutil moduan hautematen ez dauen jentia beba bau. Bai, claro. Aberraitzizu, zer zara? Ni, Bai, neska. ze ba. Ara sentitzen naizelako. Osa, a ber, ez da hori bakarrik, hori baino gehiago da. Barruti datorkidan zerbait da, badakit. Osa, ni neska naiz badakidalako neska naizela. Bueno, ba, ez dago beste bueltek emumiarrik. Kontua da norberak badakixela zer dan, eta punto. Osea, ez da aukeratzen edo erabakitzen dan zerbait. Bazara, eta listo. Bai, noski, baina jendarte batean bizi gara, gizarte batean. Eta ingurukoek gugan ikusten dutenak, hau da, nola ikusten edo nola begiratzen gaituzten, horrek ere badu eragina gure neska edo mutil jakite hortan. Duda barik. Eta norberak daukon bere neska edo mutil izeteko autopercepzio hori gainontzekoen begiradarekin elkarrizketan, holaxe doi eraikitzen sexu identitatea. Osa, hau da, ni nazen neska edo mutila izeteko dauketen nire modu berezisa. Ze kuadroa. Bai, oso zaila esplikau dut, ezta. Ez, kuadrogatik egin naiz. Oso polita alditu da. Bai, erra da. Igual pixkat oker. Bai, igual, onutza Beste aldera, bai, gehiagin jarri dugu. Hortxe. Hor bai. Zuta, ze gauza, Jaio berri bat neska ala mutila den erabakitzeko genitalei begiratzen zaia. Eta hori suposizio bat baino ez da. Ze ume horrek zer den esateko gaitasuna duen arte, ez dugu zehatz mehaz jakingo zer den. Eske, ze jaleu daukoen sexua eta genitalen artien. Behin entzun hauen, sexu identitatea ez dagoela hankartien. Egoterakotan, belarri artien dagoela. Aitzei, prozesu kognitibo badala, prozesu mental bat, oza, buruen dauela. De repente imaginatu zaiut kopeta erdian zakila hondi bat. Bueno, kontue da, gehienetan mutilek zakila daukienez eta neskak bulba, ba jaixo berreikian egiten dan suposizio horrekin, asmatu egiten da. Horri ditzagako zissexualitatea. Zissexualitatea esan, a ver. Por favor, esan zen izen errexagoik. Zissexualitatea. Hoi da. Baina beste hainbatetan, jaixo berreikian egiten dan suposizio hori, ez dator bat, gero pertsona horrek adieraziko dauenakin. Horri transexualitatea ditzagako. Bai, osea, zakila duten neskak eta bulba duten mutilak. Hori da, eta gero kontuen hartu bia da, badauela, ez zakil baten, ez bulo baten antzik ez daukon genitalak daukon jentia. Edo inkluso genitalik ez daukon jentia. Eta horrek gogorarazten digu... Lehen esan duguna. Genitalek ez dutela ez dutela sexu identitatea zehazten.
zehazten. Ontxe esan duzu? Bueno, modu bakarra dau, norbait neska edo mutila jakiteko. Berari galdetzea. Galdetu. Galdetu. Bueno, ondo geratu da, ezta? Sexu identitatea. Mutil edo neska izateak zerikusia daukan norberak bere buruarekiko daukan pertzepzioarekin. Sexu identitatea da ni naizen neska edo mutila izateko nire modu berezia. Genitalek ez dute sexu identitatea zehazten. Kasu gehienetan mutilek zakila daukate, eta neskek bulba. Eta badaude ere zakila duten neskak eta bulba duten mutilak. Norbait neska edo mutila den ziurtasunez jakiteko modu bakarra dago, berari galdetzea. Ja, ontxe,